txalo batez hartu daigun Pello Urizar. Zerez, Pello, zeurea da, berba. Arratzaldeon, Bermio, arratzaldeon. Benetan ohore bada, niretzat gaur Bermioko lagunekin jautia. Ohorea eta plazerra. Etxean, bezala, sentitzen naizelako, etxean jokatzen dugulako eta aurretik ja partida irabazita. Hori ziur, ez izan dudaik, Idurre izango da urrengoko Bermeoko alkatea. Eta dudai parik, alkate ona izango dela. Maixu ona izan duelako. Juan Carlos Goyenetxean moduko maixu batekin, beste modu baten ezin daiteke izan. Euskal Herriaren alde lan eiteko abertzale guztiok behar genuen lanabesa da bildu. Euskal Herriak berak behar zauen lanabesa legia. Eta abertzaleon elkarlanaz sortutako koalizioak inon nunbait zentzua badu, hori hemen da, Bermion da. Idurren adinekuak eta gaztiagoak, ba, segurazki gazteegiak ondo gogoratzeko, baina Juan Carlosen adinekoak eta gogoratuko zeate 1981. Urtean Euskal Kartasunako eta Ezker Abertzaleko zinegotziek independentziaren aldeko mozioak aurkeztu genitula Aramaion, Oiartzunen eta hemen bertan Bermeon, eta horrek izan zituen ondorioak Eusko Jaurlaritzan. Usteot ondo gogoratzen garezela batzuk, ezta? En efecto, Bermea fue la avanzadilla de la colaboración entre abertzales que siempre ha sido el objetivo de los que hoy día formamos Bildu. Muchos de vosotros y vosotras recordaréis el año 1991. En ese año se presentaron unas mociones a favor de la independencia en ayuntamientos como Aramaio, Oiartzun y aquí en Bermeo. Y llegaron a tener consecuencias, por lo menos desagradables para algunos, en el gobierno vasco. Y no lo comento con la intención de querer hacer victimismo porque se expulsó a EA del gobierno vasco. No, no esa es la intención. La intención, o mi intención, es resaltar que ya entonces veíamos que los ayuntamientos eran algo más que entes de gestión local. Los veíamos también como parte indispensable de la construcción nacional, tal y como los vemos 20 años después en Bildu. Y Bermea fue referente de eso hace 20 años. Konplexurik gabeko abertzaletasunaren ordezkariak alkartu ditu Bildu koalizioak. Abertzalea gara, independentistat. Hori ginen 1981an eta hori xe gara 20 urte beranduago. Elkarlana burutu genuen orduan, posible izan genuen neurri eta arloetan, eta orain elkarlanak egiten du posible Bildu. Hemen zaudeten askoren eskutik, Bermeok elkarlanerako lehen urratsak eman zituen duela 20 urte. Bidea markatu zenuten, ekitaldi politikoetan, asanbladetan eta lagunartean esaten zena erakundeetara ere eraman behar zela gogoratu zenioten askori. Koherentzia garrantzitsua delako politikan ere. Horregaitik, Bilduk Bizkaia eta Nafarroako mezu berdina du. Eta baita ere Gasteiz eta Donostirako, Euskal Herri osorako mezu nazionala du Bilduk. Eta kanpainan zehar esandakoa zalantzarik ez izan, udaletxetara eramango dugu. Horrei da gure konpromisoa eta konpromisoak betetzeko dira. Lehen urratz horiek eman zirenetik asko itxan behar izan dugu, 20 urte, baina asko itxan arren
pena merezi izan duela uste dugu asko. Eta gaur egun elkarlana da Bilduren proiektuari indarra ematen diona eta bere nortasuna zehazten duena, anistasuna eta proiektzioa, luzerako proiektzioa ematen diona. Horregatik, kanpaina guztian, zenbakiak egiten ari diren horiei, gauza bat esan behar diegu argi eta garbi. Bermeon ere, Bizkaian ere, Bildu indartzu sartuko dela erakundeetan. Bizkaian ere, Bildu kontutan hartu beharko dute diputazioa sartzeko orduan eta erabakiak hartzeko orduan. Eta jada egiten ari dira. Kalera ditu dituzten inkestetatik aparte, beste batzuk gordeta dituztelako, kajoietan, bai batzuk eta besteek, eta inkesta guzti horietan emaitzak asko sobeak agertzen dielako. Asko sobeak. Eta zergatik da hori, gaur eta orain, abertzaleok, independentistok eta ezkerreko soberanistok koherentziari emango diogulako botoa. Helburu argia duen proiektu bakarrari, Bilduri, Madriletik jotzen duen haizearekin mugitzen diren beste batzuen aurrean, proiektu sendoa daukagulako Euskal Herri osorako. Hori guk bakarrik egin dezakegu. Soberanistok, Bilduri emango diogu botoa, eraikuntza nazionalaren eta sozialaren aurloan aurrera pausoak emateko gai garela erakutsiz. Independientziaren aldeko indarrak batzeko apustua hasi zenetik, Euskal Herrian aldaketa eman dela ezin du inork ukatu. Gestio ekonomikoa saltzen saiatzen diren horien aurrean, oso eredu konkretu bateko gestio ekonomikoa gainera, inungo konplexurik gabe esan diezaiekegu guk ere badaukagula eredu ekonomikoa eta soziala, eta biak ere nazio eraikuntzaren ikuspegitik landutakoa direla, zeren Bilduko gizon eta emakumeok nazio eredu bat aurkezten dugu, nazio eredu bat daukagulako. Eta beste batzuek oraindik erakutsin berko digute ze nazio eredu daukaten. Gipuzkoan batu gaitezen esaten duten bitartean, Nafarroan abertzale batzuei ateak itxi eta beste batzuk kaleatzen gaituzte, eta hemen Bizkaian gehiengo absolutua aldarrikatzen dute. Noizbait esan beharko digute ze nazio mota nahi duten, ero eta beraien helburua benetan Euskal Herria den, ero beste gauza baden. Horrela da, lagunok. Venden gestión económica, pero no la venden toda. Algunos nos preguntamos por qué no incluyen entre sus logros la subida del IVA, la reforma laboral o la congelación de pensiones. Todos ellos acuerdos cerrados entre el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista Obrero Español para hacer pagar las consecuencias de la crisis a todas aquellas y aquellos que no tienen ninguna culpa de la crisis económica que estamos viviendo. Ese es el modelo económico que tienen, aunque traten de ocultarlo ahora mismo. Y no creo que sea necesario recordar, precisamente en Bermeo, que también nosotros tenemos experiencia en la gestión institucional y que podemos hablar con tranquilidad, con la tranquilidad que nos da no tener encima las manchas negras de la corrupción que le sobrevuelan a unos y otros. Nosotros tenemos esa tranquilidad en el cuerpo y es mucho.